Urtebete pasa da udal eta foru hauteskundeetan eta une aproposa da gertatutakoaz eta egindakoaz lehen balantze bat plazaratzeko. Bildu Euskal Herriko eszenatoki politiko eta instituzionalean indarrez kokatu zen. Lidergo hartuz eta gizarteari eskaintza argia eginez. Politikagintzan eraldaketa bultzatzea eta horretan aritu gara herritarren babesak ematen duen zilegitasunarekin. Instituzioetatik oposizion edota gobernuan egonda gizarteari agindu genion aldaketa politiko eta soziala bideratzen. Garai politiko berriak erabaki politiko eta politika egiteko era berriak ere eskatzen zituen. Eta helburu argi horrekin ekin diogu legealdi honi. Jakinda, erresistentzia eta oztopo handiak jarri behar zituztela gure bidean orduan. Eta oraindik ere, aldaketa politikoa eta gizartearen autua barneratu ez dituztenek. Egoera politikoari dagokionez bidea egiteke dago oraindik. Konpromiso, ekintza eta urrats sendoak hartu, gauzatu eta eman behar dira alde guztietatik. Gizartean eta herritarren artean gatazkak utzi dituen zauri, kalte eta ondorio guztiak isteko eta gainditzeko. Konponbiderako oinarrizko tresna izan behar da prozesu demokratiko sakon bat martxan jartzea. Pertsona guztientzako eskubide guztiak bermatzea. Proiektu politiko guztiak oztoporik gabe garatzeko aukera izatea. Demokrazia benetako parametroetan garatzea. Eta herrien borondatea onartzea. Mugarik gabe. Oinarrizko elementuak dira etorkizunerako. Eta bide horretan jarraitzeko asmoa dugu. Azken hauteskunde prozesuen ondorioz, gizartearen benetako borondate politikoa isladatzen ari da instituzioetan. Orain aukera guztien legalizazioa falta da. Eta horrekin batera, Gasteizko parlamentuan zilegitasuna berreskuratzea hauteskundeak egiteko deialdia lehenbailehen eginez. Aldaketa politiko eta soziala lideratzeko gentozela agindu genuen, eta denbora honetan lehen urratsak ematen hasi gara. Aldaketa abian da. Politika, neurri, planteamendu eta erabaki argiak eta eraginkorrak hartzeko eta bultzatzeko beharra dago. Batzuk krisira ekarri gintuzten politika neoliberal berberak aplikatzen jarraitu nahi dituzte. Oso adierazgarria izan da ikustea azken hilabete hautan PNV, PSE eta PP-ren interes politiko konfluentzia edelkarlana helburu bakar batekin. Bilduren proposamenak lan politikoa, proiektua oztopatzea, blokeatzea. Urte honetan, esparru guztietan saiatu gara aldaketarako urratsak ematen. Politika egiteko modu berria ekarri dugu. Azpiegitura erraldoien eta diru xauketetan oinarritutako politikari arresi bat jarri diogu. Herritarrak lehenetsi ditugu interes pribatuen eta merkantilen gainetik. Gure lehentasuna herritarrak dira. Are gehiago garai zail hauetan, langileak, gazteak, emakumenak, krisia bortizki pairatzen ari direnean. Horregatik jarri ditugu lehen lerroan eta horrela izango da aurrerantzean. Azpimarratu nahi dugu ere, egoera zail honetan eta oztopo garrantzitsua gaindituz, gobernatzen ditugun eremu gehienetan aurrekontuak aurrera ateratzea lortu dugula. Negoziatzeko eta akordioetara heltzeko borondatea erakutsiz. Gobernuan edo oposizioan egonda. Beste alderdiek adierazi duten jarreratik aldenduz. Gure interbentzioan hasieratik markatu genituen lehentasunak mantentzen ditugu. Eredu politiko eta ekonomikoa aldatzeko neurriak bultzatu. Zerbitzu publikoen privatizazioaren aurrean sektore publikoa defendatu. Gizartearekiko eta babes sozialerako politikak areagotu. Fiskalitatea egokitu. Diru publikoaren kudeaketan gardentasuna bermatu. Azpiegituren alorrean ere erronka argiak finkatu ditugu, beti ere garapen iraunkorrean oinarrituta. Hau da, garapen soziala, ekonomikoa eta ingurumenaren elkarrekin uztartuta ulertzen duena. Eta ereduaren eraldaketa honetan, funtsezko garrantzia ematen diogu ingurumen politikari. Izan ere, baziren premia handiz aldatu beharreko politika arduragabeak. Eta adibide jartzeagatik, hor dago hondakinen afera. Ez da herrialde zehatz bati bakarrik dagokion kontu bat. Gaia soziala da, gizartearen arazoa. Europatik datozen aginduek
argi uzten dute epe laburrean hartu behar den bidea. Zeren zain daude PNV eta PSE arazori aurre egiteko? Zergatik jarraitzen dute arduragabekeriaz jokatzen eta arma politiko bezala erabiltzen arazo sozial bat dena? Erronka garrantzitsuak ditugu aurretik, aldaketaren oinarriak jarrita daude eta hurrengo urte hauetan hartutako bidea sakontzeko eta garatzeko asmoa dugu. Eta gure eraldaketarako politikan euskara, berdintasuna, aniztasuna eta parte hartzea lehen mailako esparruak izango dira. Hilabete hauetan esfortzu berezia egin dugu gure hautetxiekin aipatutako bitartekoak lantzeko eta garatzeko instituzioetan. Honekin lotuta eta amaitzeko, aipatzea datorren larunbatean bilduko hautetxien topaketa nazionala burutuko dugula Berriozarren parte hartzearen inguruan gure proposamenean sakontzeko. Bilduren programan parte hartzea hasieratik erdigunean jarri genuen politika egiteko modua dugulako. Sinesten dugulako gizartearekin batera, gizarte eragile ororekin konpartitu eta partekatu behar direla politikak. Hau da, Euskal Herri berri bat herritar guztien parte hartze aktibo eta kalitatezkoaren bidez erabakitze eremu guztietan. Parte hartze hori ahalbidetuko duten bideak, egiturak, informazioa eta jendarte eredua behar dira. Halaber, parte hartzea ez da politikaren eremura mugatu behar. Dinamika ekonomiko, sozial eta kultural guztietara zabaldu behar da. Horretan sinesten dugu eta horretan jarraituko dugu. Azken finean, gure instituzioetako ateak herritar guztiei zabalik izatea nahi dugu. Herritarren zerbitzura gaudelako. Gure herria, Euskal Herria, eraiki nahi dugu. Duela urte bete, gogoz eta ilusioz hartu genuen ardura politiko eta instituzionala. Eta ben mantentzen gara, eta berdin mantentzen gara, urrengo urtei begira. Zailtasun guztien gainetik.